nik DBH-a justo amaitu nauen, eta behin DBH-a maitute nik nauen jakin oso ondo norantza joan, FP ikastetxe batera joateko asmoa sartu jatan. Azkenean FP zikloetatik gero lan mundura joateko formakuntza hobea aukiten dozuleko, garrantzi gehiena talde lanari emoten jako, kanpoan edo lan munduan eta dekozune errealitate bat dalako. Hasi nintzen mekanizazio erdimaia egiten, apurke oso ondo moldatu nintzen, teoria parte bat dekolako eta praktikoa bebai. Bertan tailer mekanikoan eta piesen manipulazioa eta iterakoan papelan aurran egoteaz aiztuiten zara, eta hori azkenean lan munduen topokozune da tailerrean dekozune, ez papelean agerten gatzune gehien bat. Rama bardinetik edo segiduteko goi mailako diseinua aukeratu nauen, eta praktikak iterako orduen nire alboan lanean zebilenak interbentzioak iten zauela. Pentsau naben, eske nik ez dut gure egon beti ordenadore baten aurrean 8 ordu. Animau nintzen beste goi mailako ziklo bat itera, gizarteratzeko zikloan sartu nintzen, hori bai pilo bat gustabiatan. Ikastetxean bertan hezitzaile moduko kontratu bat ofrezidu doztien, basikako zikloetan ikasleei apoio modura egoteko. Nire asmoa da oin lanean nabil, baina hemendik etorkizun ezain luzera unibertsitatera sartzen animatzea.